Arkatza belarrian eta metroa eskuan, egurraren industriaren sektorean historia da jada. Pertsona sortzailea bazara, egurra lantzea gustatzen bazaizu, eta langile eskaera handia duen sektore batean lanean hasi nahi baduzu, gero eta teknifikatuagoa eta digitalizatuagoa dagoena, egurraren bigarren transformazioko enpresen sektorea kontutan hartu behar duzu. Sektore honetan egin ditzakezun lan guztiak ezagutzen dituzu? Egurrezko eraikuntza, altzariak, dekorazioa, surf taulak, bizikletak, haurrentzako parkeak, denak egurrezkoak. Emaitza gustuko duzu? Arostegiek eta egurra eraldatzeko enpresek, altzarigintzarako, automobilgintzarako, osagarrietarako, egurrezko eraikuntzarako eta bilgarrietarako, belaunaldien arteko erreleboa bermatzeko gai diren gero eta profesional gehiago behar dituzte. Profesional hauek, makina automatizatu konplexuak erabiltzeko aukera emango dieten ezagutza digital berriekin etorri behar dira. Lehen, ordu batzuk behar zituzten lanak minututan egiteko, eta horretarako behar den ahalegin fisikoa nabarmen murrizteko. Mekanizazioari esker, emakumea gehiago sartzen ari da, berdintasunaren aldeko urratsak eman nahi dituen eta iraganean erabat maskulinizatutako mundu batea. Baskegurren barnean dauden Arotzki, Acebi eta Sea Madera y Mueble bezalako lurralde elkarteak lanbide heziketaren sustapenean ari dira lanean. Egurlandua, Euskadiko Zuraren Bigarren Eraldaketaren elkartearekin eta Euskadiko Egurraren elkartearekin batera, enpresek beren jarduerari eusteko eta areagotzeko behar dituzten profesionalak izan ditzaten. Bai mendian, bai egurrarekin egiten den lehen eraldaketako zerrategietan edo bigarren eraldaketako enpresetan, basogintza eta egurgintza zentoreak kontutan hartu beharreko lan aukerak eskaintzen ditu. Gure landa inguruneari lotutako sektore batean parte hartzera animatzen zaitugu, jasangarritasunarekin konprometituta dagoena eta ekonomia deskarbonizatzeko eta petrolioaren eratorriekiko dugun mendekotasuna murrizteko estrategian funtsezkoa izango dena. Eman izena! Baskegur, Euskadiko Agurraren elkartearen mezu bat da.